Bueno, ba, hori, eskerrik asko etortzea gaitik. Gaurkoan, Txema, gure osera maia, eta nineu Aitziber, prentxaurrekoa ematera etorri gara. Gaurko prentxaurrekoaren helburua gure ustez ikuspegi demokratiko batetik erabat larria den akordio baten berri ematea du helburu. Atzo, otsaiak 15, pleno aurreko batzordean, Bilduk aurkeztutako mozio bat atzera bota zuten PNV-ek eta PP-rek beraien bozkekin. Eta ondorioz, datorren asteko udal batzan, gai hau eztabaidatzeari galarazi zaio. Betoa ezarri zaion mozioak honako hau esaten zuen. Bilboko udal osoko bilkura honek ondorengoa onartzen du. Dei egitea Espainiako Estatuko Gobernuari eta bere Industria, Energia eta Turismo Ministerioari Santa Maria de Garoñako zentral nuklearra berehala itzi dezan. Bigarren puntua, Bilboko udalbatzak Santa Maria de Garoñako zentral nuklearra geldiaraztea sede duen edozein ekimen babesteko konpromesua hartzen du. Hirugarren puntua, Bilboko udalbatzak zentral nuklearrek suposatzen duten arriskuen inguruko lanketa ibulgatzaile bat egiteko konpromesua hartzen du. Eta Bilboko udalbatzak kontsumoaren gutxitze eta energia iturriko berriztagarrien erabileran oinarritutako energia aurreikuspenaren aldeko apustu garbia egiten du. Energia sistema publiko batetik abiatuta. Bueno, ikusten duzuenez, gaia zentrala Garoñako zentral nuklearra zen, baina bueno, beste hainbat kontu ere aipatzen ziren, ez? Atzo eman zitzaigun argudioa izan zen gai hau udal eskumenetik kanpo dagoela. Baina guk galdera bat egin nahi diogu udal gobernuari. Gai hau orain udal eskumenetik kanpo dago, baina 2009ko ekainean ere udal eskumenetatik kanpo zegoen. Gogoratu behar dugu orduan Ezker Batua alderdiak gai beraren inguruko mozio bat aurkeztu zuen udal batzan. Espainiako gobernuari zentralaren lizentzia ez berritzeko dei eginez. Eta orduan Ezker Batua, Alderdi Sozialista eta EAJaren babesa jaso zuen. Orduan bai eztabaidatu zen Garoñaren inguruko gai hau. Zergaitik orduan bai eta orain ez, Bilduk aurkeztu duelako proposamen hau. Azkeneko urteetan, aipatutako mozio horretaz gain, udal eskumenak gainditzen zituzten beste hainbat kontu jorratu dira udalbatza ezberdinetan. Adibidez, A8-aren ordain lekuen ingurukoa. A8 autopista esan nahi dut. Gerra zibilaren inguruko beste mozio bat. Fiskalitate eredu berriaren ingurukoa. Gazako erasoen ingurukoa, eta baita ere etari erreferentzia egiten zioten hainbat mozio. Denboran gehiago atzera botako bagenu, adibide gehiago aurkituko genituzke oraindik. Adibidez, gogoratu behar ditugu Ibarretxe planaren kontra PP alderdiak aurkeztutako hainbat mozio. Gure ustez, gertakari hau erabat larria da. Ez da legegintzaldi osoan eman horrelakorik. Eta pentsatzen dugu aurreko bi legegintzaldietan ez dela eman ezta ere. Udal eskumena ez dela argudiatzea, aitzakia baldarra dela uste dugu. Bilboko hiritargoarekiko mespresu keinu bat eta irain demokratiko bat Bildurekiko. Gainera uste dugu Garoñako zentralaren gaia eta orokorrean zentral nuklearren inguruko gaia badela Bilbori eta Bilbotarroi eragiten digun gai bat. Duela urtebete Japoneko Fukushima zentralean eman zen matxura bat egongo balitz Garoñako zentral nuklearrean, bete-betean harrapatuko gintuen Bilboko hiriari eta hiritargoari. Bilbo Garoñako zentral nuklearretik 80 kilometrotara soilik baitago. Orain eragiten gaitu. 2009 urtean eragiten gintuen moduan. Zentrala martxan jarraitzen baitu.
Azken hilabeteotan, udaleko gehiengo absolutuaren inguruan ohartarazi dugu behin baino gehiagotan. Gehiengo absolutoa, botere absolutoa bilakatzen ari dela ohartarazi dugu. Eta azkunak maiatzaren 23an aipatzen zuen apaltasunaren izpirik ez dugu ikusi udaletze honetan. Udal gobernu honek ez du bildu egindako proposamen guztietatik bakarra ez da ere onartu. Eskatutako agerraldi batzuk, bozeramaileen batzordea kasu, ukatu egin zitzaigun. Eta beste agerraldi batzuk, atzerapen ulertezina izan dute, 4 hilabeteko atzerapena. Orain, pausu berri bat eman du udal gobernuak eta udal batzara bilduren gai bat eramatea ukatu du. Hau da, udalean darabilten demokrazia eredua. Neurri autoritario eta antidemokratiko honen aurrean, gure ustez, bildu baztertzeko asmo nabaria dago. Zeri dio bildur EAJ-ak? Posizio bat hartzeari? Garoñako zentrala zabalik jarraitzea nahi du eta ez du publikoki udalbatzan esan nahi? Hau horrela, bilduk hemendik aurrera emango diren udalbatza guztietara aurkeztuko du proposamen hau. Bai, proposamena eztabaidatu arte, edo lehenago Garoña itzi arte. Urtarrilean esan genuen, 6 hilabeteko balantzea egin genuenean, azkuna alkateak eta EAJ alderdiak ibilbide autoritario eta antidemokratiko bat abiatu dutela. Eta bukaera eman behar saiola ibilbide honi ahalik eta lasterren uste dugu. Hiri hau guztion artean eraikitzeko eskubidea daukagu, gehiengo absolutoen gainetik. Garoñako zentrala iztea guztion onunarako erabaki bat izango da. Soilik kaltetuko ditu Iberdrola eta beste gutxi batzuk. Eskerrik asko.